lehen edizio hartan, saiatu ginen, nolabait gertatzen ari den mugimendu demografikoaren arrastoa ikusten, ezta? Benetan zer ari den gertatzen, ze gauza bat da askotan iruditzen zaigun eta beste gauza bat gertatzen dena, eta migrazioa bezalako fenomenoekin irudipena eta susmoak oso gauza arriskutsua izaten dira. Horregatik garrantzitsua iruditu zitzaigun benetan gertatzen ari den hori ahalik eta argazki egokiena ateratzea. Benetan errealitatea ondo aztertzeak eta ondo kokatzeak ekarriko digulako baita ere euskararen normalizazio eta biziberritzean gai honetan daukagun erronkari ondo erantzuteko zumea jartzea. Orduan lehendabiziko ahalegina hori izan zen. Euskal Herri osora begirada zabaldu gainera, ze beste gauza askotan bezala, honetan ere Hego Euskal Herriak garatu ditu espezifitate batzuk eta Ipar Euskal Herriak baditu beste batzuk, eta hori begi aurrean jartzea ere garrantzitsua iruditzen zaigu. Ordan hori izan zen ariketa nagusia, baina baita ere ekin nahi izan genion han eta hemen gaiak sortzen duen interes arduratik abiatuta aurrera eramaten ari diren esperientzia, ikerketa, eskuhartzeak partekatzea. Ikasten delako elkar banatuta. Bigarren honetan gure helburua eta batez ere une hartan jaso genuen feedback horretatik abiatuta izan da ia posible ote den gaur egun eskuartean dugun esperientziarekin, dugun ikerketarekin, aurrera eraman ditugun ekimenekin, nolabait uztarketa horretatik etorkizunera begirako euskaratik egindako harrera linguistiko egoki baten zumeak jartzea, sistematizatzea eta nolabait hori konpartitzen hastea, bai? Harrera linguistiko, euskaratik egindako harrera linguistiko sistematizatu bat. Hori izan da gaur eta biharko proposatu nahi izan dugun ariketa. Egia da ez dela erreza. Egia da momentu honetan euskararen normalizazio eta biziberritzean ari garenok, bai euskalgintza instituzionaletik, bai herri mugimendutik, gizarte mugimendutik, guztiok ere badugula, ez? Lanketa horren premia ikusten da, ari gara, baina oraindik ere esango nuke ikaste eta esperimentatze fasean gaudela. Eta ikaste eta esperimentatze fasean gaudenean, batzuetan egiten ari garen hori partekatzea ere ez da erreza izaten, ez? Ausardia hori falta zaigu. Eta egiari zor hau antolatzearakoan zailtasun horrekin egin dugu topo hainbatetan. Horregatik gaur parte hartuko dutenei, gaur eta bihar parte hartuko dutenei, esker bereziak nolabait ausardia eta eskuzabaltasun horrekin jokatuko dutelako. Behin hori esan da, hala ere, uste dut, edo behintzat Euskalgintzaren Kontseilutik bi gai honekin lotutako bi gako oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigu. Bat, euskararen normalizazio eta biziberritzeari dagokionean, gure bizilagun berriekin, migrazio mugimenduarekin, biztanleria berriarekin daukagun erronkari daukan garrantzia eta fokua ematea. Ze, badirudi batzuetan euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuan daukagun zailtasun eta erronka nagusia, ia bakarra batzuetan, ez? Euskalgintzako zenbait eragileren artean, ez? Hori bihurtzen dugula. Ez dira ezerren arduradun eta gutxiago errudun. Ardura nolabait gurea da, ez? Aspalditik hemen gauden ona. Orduan uste dut fokua hor mantentzea oso garrantzitsua dela. Eta horrekin lotuta, hau ez dadila izan inolako mezu eta are gutxiago jarrera xenofoborik aizatzeko bide. Ez? Ikus dezagun
erronka bat, baina bereziki ikus dezagun aukera bat. Uste dut garrantzitsua dela Euskal Herria harrera herria izatea, eta harrera herri izateko euskarak izan behar du harrera hizkuntza. Horixe, eskerrik asko. Egunon, egunon eta eskerrik asko etorri ziaten guztiri, eskerrik asko kontseiluari. Jardunaldi hauetan, behar bada, begiak irekiko dizkigulako hainbat eta hainbat gaiekin eta azterketekin. Eskerrik asko kanpotik etorri zeraten nahi, zuen adibideak erakustera. Nik usten dut, erronka ezberdinen aurrean aurkitzen gerala, esaten degunean harrera, kanpotarrei harrera nola egin. Eta erronkak ez dira hizkuntzarenak bakarrik. Nik usten dute erronkak, kohesio erronkak jartzen dizkigutela, jartzen digula baita ere erronka ekonomikoa, zergatik datoz kanpokoak ona. Zer dute buruan, beraien kulturakin, zerk egiten du gure herria erakargarri. Nik usten dut, guk ere gure barrura begiratzea garrantzizkoa dela. Askotan gertatu ditek ez da, intxaurrena. Urrutikok beti gehiago izaten die gerturatu eta ez da horren beste izaten. Industrializazioan herri honek jasantzuen aldaketa, guk bizi izan dugu, guk kudeatu dugu, eta gu izan gera kapaz. Pasoko tokia dan einean Euskal Herria, nik uste naiz eta realidade ezberdinak bizi izan, erakusten digura, erakutsi behar ligukela atzeak aurrean nola dantzatu. Kanpoko adibideak niretzat importanteak dira, Banesarekin lehen jardun dut, Europan eta mundu mailan ere, Katalunia izango da, etorkin gehien jasotzen duen herrialdea, horrek sortzen dizkien tensioekin eta horrek sortzen dituen erronka guzti horiekin, ekonomikoak, kohesiokoak, hizkuntzarenak noski, azkenen izaerak nola gurutzatu ez da, eta nik jaurlaritzatik ere badegu erronka eta askotan erronka nagusiena koordinazioa izaten da. Norbeak bere iskinatik aldona egitetik elkarrekin koordinatu eta zerbait proposatzea diferentzia handie dau. Eta lan asko eskatzen du horrek, behar bada ikuste eztan lan asko, baina ondorioak ekarriko dituna. Orduan, nik usten dut kasu honetan euskalgintza, gizarte euskalgintzarekin eta euskalgintza instituzionalaren arteko elkarlana, behar badaguk ere eskarmentua badegu, beste sail batzuek haine, eta hor guk ere badegu gure erronkatxoa, edo erronka itzela. Kanpokoak honea etortzen direnean, lehendabiziko beraien kontua lan mundua nola jorratu, lan munduan beraien burua nola ikusten duten, zer eskaini diezaiokeen. Nik uste dut erronka demografiko hori guri herri egin gaituna azkeneko urte askoan aurrera begira ere, nik uste dut askoz prestatutago aurkitzen gerala, guztioi aurre egiteko, erronka guztioi aurre egiteko. Zer esanik ez, orain dela 50 urte, baino askoz ere prestatutago eta hortaz ere kostiente izan behar dugu, eta lehen esan dedan bezala gilo begiratu behar dugu, eta ikasi, kanpokak etorri direnean eta hemen integratu direnean, nola jokatu dugun, eta nola jokatu zuten, eta nola jokatzen duten. Ze gaur egun, eta datuek hori diote, jarrerak, hizkuntzaren aldeko jarrerak onak dira, baita kanpotik datozenen partetik ere. Naiz eta beti bezala alarmismoak edo mezu ezkorrak hots gehiago ateratzen duten eta ematen duen hau dana goiti bera datorrela, ezta. Baina nik usten dut atzera begira badaukagula
badaukagula gure buruari begira esperantza mantentzeko nahiko arrazoi, daukagun zorutik haratago egiteko dauzkagun lanak. Lan mundua aipatu dut, ez nuke ahaztu nahi, ez da ere, aberen eskutik, bai AEKak, bai udal euskaltegiak, bai euskaltegi pribatuek ematen dituzten aukerak euskara ikasteko, nik uste gure agendaren erdian jarri behar degula, harrerataz ari geranean, udaletara etortzen direnean paperak egitea eta hezkuntza behar dutenean eta hezkuntzan nola egin horre badaude mugimenduak eta nik usten dut diagnosia partekatzen dela eta diagnosi hortatik ez da gutxi diagnosi hortatik abitzeko ikusten dut nik behintzat nire inguruan ere Jaurlaritza mailan mugimendua eta egiteko gogoa iruditzen zait agendaren erdian daukagula erronka hau eta nik usten dut heltzeko kapaz izango gerala eta aurrera begira eusteko daukagu nahi eta eusteko gera nahi ez da gutxi. Mila esker.